Proiektuan parte hartzen dugu, eta proiektuen barruan jorratzeko jana lorra izan da sektore publikoa. Orduan, zer da sektore publikoa? Sektore publikoa da gure ekonomian eragile bat, ekonomian jardueran parte hartzen dugu eta joko arauak eta eragitzen ditu. Aberastasunen berbanaketan parte hartzen dugu eta zergen, gastuen eta lege erakunde esparruen bidez. Sektore publikoan helburua da gizartearentzat ahalik eta mugizarte maila altuena lortzea erabakiak hartu sortarako. Sektore publikoa enpresa publikoek, erakunde autonomia egunek eta administrazio publikoak osatzen dute. Oinarrizko eginkizun batzu euskak, zerrak ezartzen ditu, arauak finkatu, egoera ekonomikoak egonkortu, errenta banatu eta ondasun publikoak eskaintzen ditu. Horren barruan diru-sarrerak erterak daude, eta sektore publikoaren barruan erakunde hauek daude, kupoa estatuari, Eusko Jaurlaritza, udalak eta foru aldundia, eta erakunde honei diru ematen dieste zerga batzuetatik eta beste batzuetik ere bai, eta erakunde honek dirua parte bat estatuarentzat erabiltzen du. Eta helburuak heldu ginen ondorio batera, eta ondorio hori da sektore publikoak gizartearen ongizateko zerbitzuak ematen dituela, zerren bidez zorako diruaz, enpresa publikoek erakunde autonomoek eta administrazio publiko osatzen dutela, hala ere, gure gizartean zer gehiago aurki izan dugu eta horrek arriskoa jartzen ditu estatuaren eta gizartean hainbat